Kaixo, Maider Aldaz naiz. Aurkeztera natorkizuen ikastaro honetan, garapen jasangarria eta enpresen gizarte erantzunkizunaren kontzeptuak plazaratu nahi ditugu. Enpresek, akziodunekin duten erantzunkizunaz gain, bestelako interestaldeekin dituzten bete beharrak azaldu nahi ditugulako. Esan genezake, enpresaren gizarte erantzunkizunaren helburua garapen jasangarria bultzatzea dela. Hau da, enpresek, beren jarduerarekin, ekonomian, gizartean eta ingurumenean duten eragina aztertu eta kontrolatzea. Ikastaro honetan, bi kontzeptu hauetaz gain, ondoko puntuak aztertuko ditugu. Zergaitik den beharrezkoa enpresen gizarte erantzunkizuna, mundu mailan sortu diren alor honetako ekimen ezberdinak, ondoren enpresen gizarte erantzunkizunaren komunikazioan zentratuko gara, hau da, jasangarritasun txostenetan, horretarako mundu mailan nagusitu den GRI ekimena landuko dugularik. Azkenik, praktikan enpresen gizarte erantzunkizuna enpresa desberdinek nola bideratu duten aztertuko dugu. Esan beharra dago, ikastaro hau enpresek gizartean duten eraginari buruzko kezka duen edonorentzat planteatu dugula. Beraz ez dela beharrezkoa aurretiko jakintza berezirik izatea. Hala ere, ekonomia eta enpresen ikasketak burutu baldin badituzu, ba enpresaren ikuspuntu osagarri bat eskainiko dizu. Eta enpresaren munduan lanean baldin bazabiltza, zure jarduerari buruzko hausnarketa egitera bultzatuko zaituela espero dugu. Ikastaroaren prestaketan, alor honetan urteak lanean daramatzagun Euskal Herriko Unibertsitateko lau irakaslek hartu dugu parte. Igor Alvarez eta Ainhoa Garaiar, Donostiako Enpresen Ikasketaren Eskolan dihardutenak, eta Jose Antonio Calvo eta ni neu Maider Aldaz, Ekonomia eta Enpresa Zientzien Fakultatean dihardugunok. Azkenik, aipatu nahi nuke, ikastaroa euskaraz egiteko erabakia hartu dugula, gure hizkuntzak teknologia berrien bitartez eskaintzen diren ikastaroetan dagokion presentzia izan dezan, eta munduan zehar dauden euskaldunek bertan parte hartu ahal izan dezaten. Beraz, euskalduna baldin bazara eta enprese gizartean duten portaerari buruz kezka baldin badaukazu, anima zaitez gure ikastaroa egitera.